ahotsa.info. Mila bederatzen da lagoita seiko, martxoaren amabian, Euskal Herritarrok zita berezia izan genuen hautestentziekin. Egun hartan kalezkale lantegi instituzio herriko plaza zein ikastetxetan mitin, maizbestazio, kontzertu edo ekimen ezberdinetan aldarrikatutako ideia letrararriko lerru buru bilakatu genuen. Ez ezko borobila otani ego Euskal Herrian. 888,721 pertsona parte hartzaileen 60%ak subiranotasun nazional eta sozialari baiezkoa eman zion eta papeletaz papeleta Euskal Herrian antiimperialista aldarrikatu zuten. Gaur, 28 urte beteko dira natori emandako ezezko historiko horretatik. 28 urte imperioaren beso armatu eta den erakunde gudazale hau gure borondateari muzin eginda inposatu zigutenetik. Eta urteetan gorpuztu eta eraikitako aldarri ozen ura arrotza zaigu gaur egun askorentzat. Natoren aurka agertzea egun imperialismoak dituen forma guztien aurka agertzea da. 1986an hitza hartu genuen, ez dezala orain aizak eraman. Heldu diezaiogun gogor aldarri ari eta aska ditzagun kapitalismaren menera lotzen gaituzen kateak. Gora Euskal Herria antiimperialista. Ahotsa.info.